gabeko mundua. Makala eta ume musikariak. Toma. El yogurta bebible, la sagarra, galletas, dana. Aguanta por la bici. No. Esto vale, Rufo. Yo no me paso el performance. Makala eta ume musikariak. Albertorekin kolaborazioan. Jose Musa. Zergatik egin duzu horrela? Zer da? Itxasoa, erazia eduzu, basoa, lorea, dorre bada? Bueno, hasiko gara A ver, ¡Itxaso! ¡Ganado! ¡Oso ondo! Gelan listilloenan badugu eneko. Bera eta bestu egin du gainera ederto. Bera izan daiteke bertsolari ona. Hori esan duzuna nire txarta broma. Makala eta ume musikariak, 6. toma. Hori izan da musua baino gehiago, Maja? Dela zona. Hala, eta motzilaren bila. Zoriko nahi gehiago eta nola.
edozein soka. Hau gauza gutxitu gitarra klasikoa da. Hau gitarra elektrikoa da, ere 6 soka ditu. Bat, bi, eta... Bai? Entzungo dugu garrazia akutsu bat batzen, Bai? Ze horrela denboratzen duela jotzen, ez du praktikatu. Eta astuta dut akutsua, bai? ¿Cuándo tocamos el tango? Primera, negaizta? Baina importante? Quiero tocar. Baina gorka nintzen da, gorka, zer nahiago? ¡Esquiva! ¡No flipes, venga! Bitairo. Herri misteriotsu batean bizi ziren Kalboroto, Bob Esponja eta... Ez dut gogoratzen! Zorgintzu. Kaixo guztiei! Nola hitz egiten duzue? Eta zer egingo duzue? Nora joango zarete? A nuestra casa. Eta zuen etxean zer egingo duzue? Comer un bigote. Oso ondo, txaloren ondo! A ver. Venga. Pues está cenado. ¡Hala! Venga, a ver cómo me va. Sí. Venga, anda. Sí. Venga, anda. A ver, zintxuk aukeratzen dituzun. Venga, perdido. Eta horrein? Eta dendara batera? Zure mugikorrean, zonago, ez domainia, eta go, eta zatu
su zergatik nada. Zorak ez gauza, usta demora, hauke zegura, gezunak bakarizik ez derdi. No, Rufo! Inozoak, ez egin, kasurik, horrezan ezik, nire biotzaren taubadak entzun dituz bakarrik. Biarretza jarriko digute. Aukera daukagu egiteko zerbait. Ez egin, kasurik, horrezan ezik, nire biotzaren taubadak entzun dituz bakarrik. Biarretza jarriko digute. Baina horretik, Aukera daukagu egiteko zerbait. Eskratz! Ez egin, kasurik, horrezan ezik, epa ez egin. Garantzatzen guztio! Horrezan ezik. Itzak dituen bizitzan itzak gurekin diraute pasatzeko denbora kalean bertzoka daude Hala jesi, ura ulertinen ala zeure Gabeko mundua, mundu bestea da. Ez da zandariko mundua, mundu bukatua da. Kolore gabeko mundua, mundu bestea da. Ez da zandariko mundua, mundu bukatua da. Baina eskursio herrian trumoiak hasi ziren. Eta Gaua zen. That's